Danborotxak Iruñeko ziudadelan eta soldaduak desfilean prestatzen hiria frantsesen armadatik askatzeko. Tuvo que ser sometida a bloqueo porque no se rindieron, eran unos 3.000 defensores franceses. Diego Peña historialariak dio Iruña setiatu zutela Imperioko eta Espainiako armadek, jatekorik ez, 128 egunen ostean, gose zamorratuta frantsesek errenditu eta kapitulazioa sinatu zuten. 1813 urtea zen, 200 urte beteko dira, ekainean Gasteiz, abuztuaren 31 Donostia eta azaroaren batean frantsesek Iruña utzi zutela. Imperioko armadaren tropak, armada espainolarenak eta haren aliatuena guztiek frantsesen aurka egiteko 5 urte arinago frantsesek Iruña hartu zuten eta honetan deigarriena nola hartu zuten, hain zuzen ere elurrezko bolen bidez. Ciudadela de Pamplona se hicieron con ella porque había nieve y disimulando que estaban jugando con bolas. Elurra ari zuela aprobetxatuta, elurrarekin jolasten hasi ziren frantsesak, sentinela espainolak despistatu eta burla aprobetxatu armak kendu zizkieten. Horixe, hiria hartzeko estrategia sinple eta eraginkorra, 5 urtez Iruña frantsesa bilakatu zuena.